Negu honetan eskiatzera joateko intentzioa duzu, ekan pistetara igo aurretik jakin behar duzun guztia azalduko dizugu. Elur denboraldian guztiz murgilduta gaude. Lurra, hotza, denboraleak eta milaka pertsona astebururo eski estazioetara igotzen. Baina eskiatzera joatea ere kontsumo ekintza bat da. Ekatik urtetik urtera gatazka berdinak errepikatzen direla ikusten dugu. Itzuli ezin diren forfaitak, haizeagatik itzierak dirua itzuli behar diguten argitu gabe, beste aukera baliokiderik gabe eteten edo aldatzen diren ikastaroak, azken orduan aldatutako zerbitzuak, edo alokatutako materialarekin arazoak. Gogoratu, erosten dugun forfaita ez dela pase bat bakarrik, kontratu bat da. Ordaindu aurretik, berrikusi baldintzak, gorde beti egiaztageriak, eta zerbitzua eskaini bezala ematen ez bada, erreklamatu. Mendiak bere arauak ditu, baina kontsumoak ere bai. Horregatik gozatu elurraz, baina ez utzi alde batera zure eskubideak.